Gaur, Europako legebiltzarrerako kanpainaren marko horretan, Euskal Herria Bilduk daukagu zan proposamenak aurkeztera gatoz. Proposamen hauek azken urteotan landu ditugun proposamenak dira. Proposamen hauek sektoretik ekarritako ekarpenak dira. Sektorean, bueno, bai, sektoreko langile ezberdinekin lan egin dugu, bai arrantzaleak arlo ezberdinetan dabiltzanak, baita ere zareginak, neskatilak, enpakadorak, baita ere asti moduko ikerketa zentruetatik hainbat ekarpen jasotzen dugu aldiro, eta beraz guzti horrekin Euskal Herria Bilduk bere programa osatu du Europako hauteskunde hauetarako. Eskerrak emon bebai, gaur hemen gugaz batera, ba, gure programa aurkezteko prest eta batu dugusan lagun guztiei, eta asteragoaz. Arrantza sektorea, sektore estrategikoa da Euskal Herriarentzat. Baina ez bakarrik gure kostaldeko herrietan duen eragin ekonomiko, sozial, kultural eta guzti horregaitik. Baita ere, sektore estrategikoa da elikadura krisia aurreikusten den testu inguru batean elikadura burujabetza bermatzea funtsezkoa delako. Europako erakundeetan gero eta sarriago entzuten da subiranotasun estrategikoaren kontzeptu hori. Eta bat egiten dugu Euskal Herria Bilduk aspaldi daramalako horretaz hitz egiten. Gure jarduera produktiboan oinarrizkoak diren produktuak bermatu behar ditugu eta beste herrialde batzuekiko daukagun dependentzia hori murriztu beharra dago. Eta arraina hain zuzen ere oinarrizko elikagai bat da, eta hau bermatzeko lidergo publikoa indartu behar da. Lidergo publikoa sektorearen bideragarritasunean, errentagarritasunean laguntzeko. Eta lidergo publikoa baita ere arrantzaren jasangarritasuna bilatzeko. Hanka batek edo besteak utz egiten badu, sektoreak ez daukalako etorkizunik eta arrainak be estaukalako edo arrantzak be estaukalako etorkizunek. Garrantzitsua da zentzu honetan asti bezalako ikerketa zentruen lana. Espezie bakoitzaren egoera une bakoitzean ondo ezagutzeko garrantzitsua da ikerketa lana. Eta arrantza aukeren arabera sektoreak epe ertain edo luzera kudeaketa planak egin ahal izateko aukera aldarrikatzen dugu. Hori da arrantza jarduerari gutxieneko bermea emoteko bidea. Eta azken finean, inbertzio berriak egiteko edo eta belaunaldi berrientzako erakargarriagoa egiteko bidea hori da hain zuzen ere. Hori da iraunkortasuna, ingurumena eta ekonomia bermatzeko modua gure ustez. Eta kontuan hartuta arrantza kantitate handiak inportatzen ditugula, ezinbestekoa da arrantza ilegala, aitortu gabea eta arautu gabea kontrolatzea. Ez da zilegi merkatuan Europako estandarrak bai lan arlokoak eta bai ingurumen arloko estandar horrek betetzen ez dituzten produktuak aurkitzea. Honek sektorea bera mehatxupean jartzen du. Ezin delako baldintza horietan lehiatu. Baina ez hori bakarrik, importatutarako arrantza ilegalak itsas ekosistema bera ere mehatxupean jartzen du. Izan ere, mundu mailan arrantza produktuen eskaria gero eta handiagoa da, eta baliabide naturalen gaineko presioa handitzen ari da, eta era ez jasangarrian ustiatzeak itsas ekosistemarekin bukatuko du. Eta honek era berean gure arrantzarekin bukatuko dugu. Eta hori argi daukagu, beraz, araudiak betetzeko kontrol neurri zorrotzagoak behar dira. Txina bezalako herrialdeek egiten dituzten arau hauste larriek ondorioak izan behar dituzte. Eta era berean, kontsumitzaileak erosten duenaren informazio osoa izan behar da arrantza jardueraren jasangarritasun baldintzak barne. Eta batzuk oraindik galdetzen dute Europara zertara. Hamaikatxo arrazoi ditugu Europara zertara justifikatzen dutenak, baina arrantza hurbiletik bizi dugunok argi dugu Europan egon behar dugula. Euskal flotak dituen arrantza egiteko aukerak, kuotak, Europan erabakitzen dira. Eta borrokatuko dugu irizpide tekniko eta zientifikoekin oinarrituz hartzea neurri horiek. Gardentasunez eta hori bai diskrezionalidadeak ekidituz. Eta Europako fondoak, Euskal flotak,
baita ere kontzerba industriak edota ontzigintza industriak dituen behar izanatara iristeko Euskal Herritarron ahotza izan nahi dugu Europan. Flota modernizatzeko, espezieren batekin arazoak daudenean diru laguntzak jasotzeko, kontzerba industria eta ontzigintza industriaren behar izanak asetzeko, Euskal ordezkari batek bakarrik ordezkatuko du Euskal flota eta arrantza sektorea behar dan bezala. Eta horretarako, erabakigunetan egon behar dugu, eta gure herria guk ordezkatzea lortu behar dugu inoren eskuetan utzi gabe. Eta dakigun eta ditugun arazo guzti hauei hobeto erantzuteko argi daukagu Euskal Herria Bilduk argi dauka zein dan bidea. Horregaitik, batu gara, estaturik gabeko beste nazio batzuekin. Estatuen Europa izatetik, herrien Europa izateko pausuak ematea garrantzitsua da. Europako legebiltzarrak botere gehiago izan beharko luke, eta gure herriaren ahotza Europako erabaki gune guztietan egon beharko litzateke. Fondoak gure erakundetatik kudeatu beharko litzatekez, eta ez Madriletik. Baina horretarako naziotasun norabide horretan badugu zer egin. Asko daukagu egiteko. Horregaitik batu gara Eskerra Republikana, Benega eta Aramezekin batera hauteskunde hauetan. Pausuak emoteko naziotasun norabide horretan. Proposamen argia eta sendoa duen koalizioa gara, Europan ere naziotasunean aurrera egin behar dugulako.